Arabako mendialdeko meatze paisaietan, historia ez da soilik lurpean kontatzen. Bere herri eta bideetan ere badago, non benetako ondare bitxiak gordetzen diren. Maeztu, Korrez, Antoñana eta Gatauriko elizak arkitektura soil eta dotoreagatik nabarmentzen dira. Denboraren joanaren eta bizitza komunitarioaren lekuko baitira. La Soledad, La Virgen del Campo, Nuestra Señora del Campo eta La Peñako Ama Virginia ermitak daude. Mendeetan zehar fededun eta elkargune izan diren eraikin txikiak. Paisaian, elementu bereziak ere harritzen dira. Hala nola zapiaren gurutzea, simbolismoz betetako eskultura bat edo Antoñanako garbitokia, garai bateko eguneroko bizitzaren isla. Eta ezin dugu ahaztu Atauriko biaduktua, ingeniaritza eta ingurune naturala konektatzen dituen egitura ikaragarria. Elkarrekin, pieza hauek Arabako mendialdearen nortasuna aberazten duen ondare paregabea osatzen dute.